Eta hori, baita ere, hemen diozkoak, baita ere, ez da ere bai, ere ez. Kaixo eta ongi etorri. Prest zaude A2 maila ikasteko? Aurrera. Gaur gauzen edo ekintzen berrikusketa egingo dugu. Eta galdera erantzunen bidez, gauza horiek baditugun ala ez, edo ekintza horiek egin ditugun ala ez, adieraziko dugu. Gaur zer egingo dut? Ea, azalpen bideo bat grabatuko dut? Bai. Euskaltegira joango naiz? Bai. Eta ikasleekin ariketak egingo ditut? Baita ere. Zuk ere zerrendak egin eta errepasatzen dituzu? Ikusi, bideo honetan Pilartxo, Maren eta Ramon ostatuaren berrikusketa egiten ari dira. Ramon? Esan. Sukaldean dena ondo dago? Bai, lehen ere esan dizut. Labea ere bai? Bai, matxura txiki bat zuen, baina goizean konpondu dut. Ikusten, dena ondo. Eta sarrerako bonbila? Aldatuta. Ados. Zerrenden berrikusketa egitean, beti ez da esaldi osoa errepikatu behar. Erantzun laburrak ere ematen ditugu. Baietz esan ondoren, berriro baietz esan nahi badugu, nahikoa da baita ere edo ere bai erantzutea. Kasu hauetan aditza ez da esaten. Adibidez, pasaportea hartu duzu? Bai, pasaportea hartu dut. Eta hegazkineko tiketa? Baita ere. Eta osasun txartela? Ere bai. Bi aldiz ezetz esatean ere antzera jokatuko dugu. Ezetz esan ondoren berriz ezetz esateko ez da ere edo ere ez erabiliko dugu. Kasu hauetan aditza ez da esaten. Adibidez, gatza apuntatu duzu? Ez, ez dut gatza apuntatu. Eta komuneko papera? Ez da ere. Eta sagarrak? Ere ez. Bigarren galderari ere bai esateko zer erabiliko duzu? Labea ondo dago? Bai. Eta sarrerako bonbila? Baita ere edo ere bai. Bigarren galderari ere ez esateko zer erabiliko duzu? Gatza apuntatu duzu? Ez dut apuntatu. Eta komuneko papera? Ez da ere, edo ere ez. Bigarren aldiz baietz esateko, baita ere, edo ere bai erabiltzen ditugu. Bigarren aldiz ezetz esateko, ez da ere, edo ere ez erabiltzen ditugu. Ikusi arte eta segi lanean.